Uztaiak 6, Iruña, eta hemen gaude txupinazoaren zai. Baina festak indarrez hartzeko 10etako egin beharko dugu, eta tarte hori aprobetxatuko dugu zuekin hitz egiteko. Haze beroa pasa behar dugun. Nola bizi behar dituzue jai hauek? Gozamenez. Eta lasaitasun, no, eso es broma. Beroak ez dizu eragingo? Bai. Osea, nik uste momentuko garela itzalaren bila. Hidrata egin. Hori da neurria. Bai. Baina hori a corto plazo izango da. Ez, egun osua. Calentamiento global no sé qué. Eta horren aurrian nola borrokatu? Steinburg Classic. Garagardo merkeena, baina hotza. Aste osoa egon bar gara horrela, osea que a tope. Pero ere San Ferminetan dago, osea que aurrera. San Fermin! Prestatua dugu hemen mangeratxo bat, gero beroak gogor jotzen duenean, pizka jendea freskatzeko. Ziurrenik izango dira bizitzako San Ferminek beroenak, eta noski kontzientzia hartu eta herri San Fermietan ere horren politizaziora deitzen dugu noski. Baina jai hauetan denak gara aske, egontzen garaiban non eraso sexistak normalizatuak zeuden. Tabernetan, txupinazoan, gauez, egunez, etxera joatean. Mugimendu feministak eta eragile ezberdinek egindako lanari esker, zoritxarrez oraindik ere eraso sexistak ematen badira ere, erantzun soziala eta instituzionala gero eta handiagoa da. Gaur egun, esan dezakegu, indarkeria matxista ez dagoela normalizatua, baina oraindik ere lana gelditzen da honen aurrean, ezta? Lan handia dago hendikan egiteko. Eta zerbait ikusten baldin badugu, pues eurre eman. Tengo una cajita donde guardo las cosas de San Fermín, entre ellas va esto. Y me lo he puesto. Ha cambiado en los últimos años, de todas formas. Hombre, las chicas sí, las chicas jóvenes, sobre todo yo tengo una hija, y sí que se nota. Y los chicos también. Ikusten da gero olako jai girotan eta jende asko biltzen den hortan, pues batzuei eta ahaztu egiten zaiela urte osoan egiten den lanketa hori edo beste egiten duen lanketa hori. Orduan horren aurrean eta eraso guztien aurrean gogor erantzun behar dugu. Hombre, beharra eta ez bakarrik San Ferminetan, gure egunerokotasunean ere eta San Ferminetan ere egingo dugu eta borrokatuko dugu, noski baiet. ¡Hola, San Fermín! Iruñeko zenbait txokotan, eraso sexisten aurkako puntu moreak aurkituko ditugu. Gu oinez txokoan dagoen puntu morera hurbildu gara. Oinez txokoa gune segurua izatea nahi dugu etortzen den ororentzat, gazteak, haurrak, helduak eta erreferentzia puntu bat egotea oso garrantzitsua iruditzen zaigu eta behar duen orori babesa, arreta eta bueno, aldi berean kontzientziare sustatu nahi ditugu. Aldi berean ere jarrera proaktiboa sustatu indarkeri matxistaren aurka eta noski ahaztu gabe, jaiak guztiontzak seguruak eta askeak nahi ditugu, beraz, sexu eta genero aniztasunarekiko errespetua bultzatu nahi dugu material desberdina eskainiz. Alde batetik eskaintza kultural anitza, aurrentzat, gazteentzat, helduontzat eta aldi berean eskaintza gastronomiko anitza ere ez. Baditugu hamburguesa vegetalak, ogitartekoak, edaria. Bueno, datorren berua ikusita hemen aterpe klimatiko berrian zaudete. Bai, hemen zoragarri dugu, ze temperatura altuak iragarri dituzte, estalpean gaude eta beraz uste dut nahiko gustora egonen garela.
guztion artean fasismoaren aurkako harresi herritarra. Defenda dezagun Euskal Herria. Honetan sinisten baitugu euskaldunok, gure herriaren etorkizun libre batean. Hortaz, Euskal Herriaren askatasunaren alde, altxo ditzagun eradontziak eta topa egin dezagun etorkizunaren alde. Topa herri honen alde. Gora guta gutarrak! Gerak etxera! Gora Euskal Herria askatuta! Hasi da festa, gozatu, ondo pasa eta ondo hidratatu. Eta badakizue, eraso sexistak ez dira ongi etorriak festa hauetan. Matxiruloak etxean geratu. Eta gora San Fermin!